Kaixo, ongi etorri Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia fakultatera. Gaurko egunez aurkeztu nahi ditugu, aurkezten ari gara hemen, ikasiko udako topaketak, 2023ko udako topaketak. Eta Hezkuntza fakultatetik adierazi nahiko genukena da, guretzat plazer bat dela eta ohore bat dela, topaketa hauek gurean egitea. Aurtengo udako topaketa pedagogikoetan berrikuntza bat daukagu, ikerketari leku egingo diogu hemen kampusean, topaketetan. Ikasi eta EHUko EFA fakultatea ikerketa bat egiten ari garelako, bigarren hezkuntzako irakasleen harreman pedagogikoi buruz, eta orduan mintegi bat antolatu dugu horren inguruan. Irakasleen arteko harreman pedagogikoak aztertzea eta haien izaera pedagogikoak eskola eta oro har hezkuntza ulertzeko beste begirada berriak eskaintzen dituelako, ikerketa hau aurkeztuko dugu. Derrigorrezko bigarren hezkuntza aldi importantea da eta irakasleen ongizatea, zaintzea eta hura ikuspegi etikotik egitea ere bai. Mintegi honetaz gain, beste 30 ikastaro izango ditugu, 10 propio gurasoentzat pentsatuak, eta aurtengo ikastaroek ardatz garrantzitsu bat izango dute. Lehen hezkuntzan ematen ari den eraldaketa pedagogiko horretan sakontzeko tresnak izango direlako. Ikastetxe asko eraldaketan jauzi egiten ari dira, eta horretan punta-puntako ikastaroak eskainiko ditugu, horretan laguntzeko jauzi horretan. Nabarmentzeko bat, neurohezkuntzaren ingurukoa, neurohezkuntza garunak nola ikasten du, ikastaro eskainiko du David Castrillok, neurohezkuntzan aditua eta Iruñeko Mendigoiti ikastetxeko irakasle denak. Eta horrez gain, punta-puntako ikastaroak izango ditugu, gainontzekoak ere, bai lehen hezkuntzan eta bai aurre hezkuntzakoak ere. Udako topaketak uztailaren 3, 4 eta 5 izango dira, izenen emateko epea irekita dago, ekainaren 15 arte, eta badakigu ikasturte intentsoa izan dela, baina animatu egin nahi zaituztegu, arnasa hartzera eta indar berritzera.